jar diezaiogun musika pixka bat eta musika ona gaurko gure kaxari. Gurera dator, Maren! Ai, Maren! Haupa, Maren, gabon, ongi etorri gure kaxara. Kaixo. Men distantzia egokien gaude, ezta? Bale, oso ondo. Gallartan bizi zara zu? Bai. Gaur gure kaxako platora Donostiraino etorri zara. Hau izan da deseskalatze prozesu honetan egin duzun behar bada bidairik luzeena? Bai, txango baten moduen. Beraz honek eskursio bat egin alizateko bintzat balio izan dizu. Hori da. Maiatzean zinen disko ateratzekoa, Bai. Maren, eta ze pasako da orain zure diskoarekin? Bueno, iraien urtengo da, baina egize da kontzertuek edo dana, ba, mobiendu guzela. Baina, bueno, singelak ataten goiez, eta, bueno, itxengoaz. Egia da, zu musikan etzarela gaur goizean hasi naiz eta oso gaztea izan. Lehendik ere ari zinen egia da duela gutxi atera duzula Xabi Solanorekin ere kantu bat, euri artean, eta horrek ere jantzi estratosferara eraman zuen bezala pixka bat zure lekura igo zaituela, ezta? Jolin, niretzat placer bat izen da, eta bera ni kontuten eukitzie bere olako diska batentzat itxela izen da. Irailean aterako den disko horretatik orduan gaur lagintxo bat probatzeko moduan izango gara? Bai, bitxartien. Bitxartien kantuarekin. Bale, bitxartien nik gaur etorri zaizkigun gonbidatuei agur eta eskerrik asko esango diet, bai? Oso polita izan da gaur gaua zuekin partekatzea, benetan. Gaudenon artean, Txalo Ero bat, Andoni Agirre Gomez Korta, Ainhoa Hierbe, Julian Jantzi eta Eli Pinedo. Virginia Anjon, datorren artean hemen gehiago, DJ Tiraku eskerrik asko on basa Maren zurekin. Gaurkoari ginda jazera goaz. Eta zuei ere, beti bezala distantziatik, besarka destu bat. Segi ondo eta urrengo astera arte. Jo! Jakin badakit, munduko lekuren baten eskutatute zauzela. Hainbat bider, irudikatu zaitut neure parian. Egize da, temporala igaroen da. Ta aukerarik ez dut euki, ta aurrepeiz geuzinaz. Ta aukera izan da berdin paseko jatan. Naz berriro itzuliko, astuta ditut zeure kontuek. Naz berriro isilduko, neure burue defendatuko bitartien. Gaba luze eta izilune inbeste ditut. Zeuri esan biltegien. Egize da, temporala igaroen da. Jakin badakit, munduko lekuren baten. Da aurrepeiz geuzinaz, da